Negurbiak pelikula dago girotua 2011 urtean. Euskal Herrian historian oso urte garrantzitsua da. Etorri ginen Aieteko konferentzia izan zen, Euskal Herriko gatazka armatua konpontzeko eta bakerako nahi handi bat zeolako. Eta kontekstu hortan bada errepresio handi bat eta orduan jende askoki ezin berri izan zen. Eta orduan protagonista ihesi doa eta iristen da mugako herri batera. Eta pelikula kontatzen ditu neska gazte honek mugako herri hortan pasatzen ditun 3-4 egun horiek edo denbora hori bestaldera pasatzeko, ez? Baina ihesaldi hori gero eta komplikatuago egiten nahi da, gero eta korapilatsuago bihurtzen da, eta orduan pixkat pelikulak nahi du itxarote horrei buruz reflexionatu edo itxarote horrei buruz kontatu. Nahiko garbi geneukan Jon Elazpiur nahi genuela izatea gure proiektuan protagonista, ze Jonen inguru guztia aktorez profesionala dira, ez? Hau da, Zubieta herriko jendea da. Horrek esan nahi duna da, gure helburua zen Jonek barrutikan zuzentzeko ahalmen bat edukitzea beraiekin, ez? Guretzat oso baliagarria izan da Jonek gurekin elkarrizketa pilo bat edukitzea, ensegu pilo bat edukitzea eta ikustea barruko dinamikak nola funtzionatzen zuen, gero, herriko jendeakin jarri eta estenak aurre emateko baita ere. Lokarnon aukereketan inguruan jakin izan genunean gu oso pozik eta oso harro sentitu ginen. Gure pelikulan jartzea bere konfiantza eta gure pelikula erakutsi nahi izatea guri betetze gintun ilusioz eta baita ematezigun arrazoia guk sinistu izan genuen bideo hontan eta sortu nahi izan genuen bideo hontan modu desberdin baten, ezta? Pelikula oso txikia da eta hor sariak irabazteak bai laguntza zaitu bai postprodukzioa bukatzen, pelikularako azken fase hortako laguntza gehigarriak izaten eta batez ere, nahiz eta jende gutxi izan, jaialdietako jendea pelikula ikustea eta pelikula gustatu izana. Horren emaitza da baita ere Lokarno. Bai, work in progress batzutan izan gehala eta erakutsi izan aldeola oain arte egin ditugun lanak, baina work in progress hauetan beti bada amaitu gabeko obran zentzu hori, ezta? Eta orduan bai politia izango ala Lokarnon lehenengo aldiz ikusiko duelako guztia amaituta, koloria amaituta, soinua amaituta, eta gero, klaro, jakiteko baita internazionalki zer nola jasotzen da pelikula hau. Ze pelikula hau da oso bertakoa, da bertako herri txiki baten grabatua, euskeraz grabatua, hemengo gai oso konkretu bate buruz, kontekstu oso konkretu baten, baina aldi berean badu zentzu mundial bat, ez? Eta historia honek eta pertsonaia habitatzen duen zauri honek badu mundu guztian lekua, ez? Oain ikusikoa Negurbiak ekin ze gertatzen den, badaukau hor harribitxi bat denon artean ikusi behar duna zer egin horrekin eta horiana, baina nik uste Negurbiakek bai jarri gaitula toki polit baten, denoi personalki behintzat, zer nahi deun, nola nahi deun lana. Gure ideia ez da inoiz inongo puntuan izan, nolabait modu ideologiko baten kolektibo bat sortu nahi genuela baizik eta izan da oso naturala, ez? Gu ezagutu ginen 4-3 ezagutu ginen unibertsitatean, jo ginen zine ezagutzen elkarrekin. Eta gero grabatu genuen laburmetraietako bat, ezagutu genuen Mikel Ibarguren aktore zalako eta aktore izan zalako, eta hor elkarrekin juntatu ginen eta esan ginen torri bertza gurekin bidaia hontan. Azkenean lau zuzendari geha, baina beste partaide asko ere badia familia hontan parte eta izan dira gurekin sortzen eta badute gu bezain besteko ardura lan hontan. Ekainekin hitz egin nunean eta pixka proposatu ziatenean hor kameratzen egoteko. Batez izan da polita prozesu guzti bat bizi ezulako, ez? Hasieratikan, burua uste guztiak. Nik uste danoi bezala nire sortzea gustatzen zait, sortzea beste toki batzutatik ere interesantea eta olako laguntalde batekin, olako espazio komodo baten eta hainbeste maitasun daun tokian eta gero ikusten danez baita ere profesionalki hain honan jendeakin lujo bat izan da, egia esan da.